Ekimena aurren aurrean heldu izena dauka eta Euskaltzalen Topaguneak proposatutako aktibazio ekimena da. Euskal Herriko 80 udalerri baino gehiagotan jarriko da martxan eta tartean Arrigorriagan. Ekimena honen helburua da aurren inguruan gabiltzan helduon hizkuntza ohiturak aldatzea. Jonan Derrot izena eta gizarte ekintza honetan Padura Saskibaloi taldean parte hartuko dut. Parte hartzeko egin dugun aldaketa, edo aldaketa nagusiena, euskara erabiltzen dugu eskola taldeetan, gure aldaketa nagusia izango da lehenengo hitza gehien bat euskaraz egitea bai txikiekin, bai nagusiekin baita. Gurasoekin taldeetan saiatzen gara ja euskaraz egiten eta hori da gure helburua, lehenengo hitz hori indartzea eta asko erabiltzea. Berez orain arratsaldetan ni bakarrik dantzataldean ibiltzen naiz eta dantzataldea berez talde euskaldun bat da, baina egia da beti ditugula joera azkenean bizi garen gizartean erderara jotzeko eta hor arituko gara jotak euskerarekin. Non egingo ditut nik aldaketak? Batez ere lagunen artean, uste dut azkenean errezen jotzen dugune erderara eta hor landuko dut, hor daukat nire erronka. Eta gero bai, dozein lekutara noanean nire lehenengo hitzak hori taberna baratera sartzen naizenan edo dozein zerbitzu erabiltzera joaten naizenan nire lehenengo hitzak euskeraz izatea. Egunerokotasunean, eguneko gauzetan, parkean, plazan, zein etxean, agian mantendu beharko genuena izango litzateke beste gurasoekin hitz egiten dugunean euskeraz egin eta mantendu umeek ikus dezaten zein den egunerokotasun horretan ibiltzea. Nire lanean irakaslea izan da ikasleekin, baita ere lagunekin, kuadrillakoekin, gure entrenamenduekin nola ez beti euskaraz. Guztiokin beharreko, lehenengo hitza euskaraz egitea, euskara gure hizkuntza data eta saiatu behar gara, gure esku dagoelako. Eta solasaldi batean euskaraz hasi eta euskaraz amaitu. Kaixo, Albizu Abega familia gara, Ilaski, Udane, Iker eta Patri. Hartuko dugun moduan, programa honetan izango da, bai kalean eta bai lanean, parte hartuko dugu euskara gehiago hitz eginez. Eta guk lagunak eta ezagunei lehenengo hitza euskaraz esatea saiatuko gara.